Egunon Jon, eta mil esker gonbidapena onartzeagatikan. Alduntze linguistikoaz ariko gara aurtengo udaltop jardunaldian, eta Euskaltzaindiak gidatzen duen Euskararen gogoetaguneko koordinatzaile lanetan aritu zeanez, eguk ikusi du sola salditxo hau antolatzea. Galdetuko dizut, gogoetagunea zer den azaltzea? Bai, orain dela urte batzu nolabait ikusten ari ginean, batetik 21. mendeak galdera berriak ekarri ditula Euskararen prozesura, eta galdegai lodi xamar batzuk eta kezkagarri batzuk genituela Euskararen norabidean. Eta pixka bat ikusita, Euskararen bizi berritze prozesu garaikide hau, 60 urteko ibilbide hau, nondik zetorren, nola zetorren, zer gertatzen ari zen, eta bazeudela ariketa batzuk egin beharrak lehenbailen. Eta batez ere, nolabait, asko laburtuta izango litzatekeela bizio ariketa bat. Nolabait, etorkizun ikuspegia geneukala ekoizteko, eta etorkizun ikuspegi horretan, nora goaz eta nora goazke galdetzen duen ariketa horretan, nolabait, estrategia hildo nagusi batzuk kokatzeko beharra genuela, eta galdera zen, da hori nork eta nola egiten da, ez da. Eta, hori askoren artean egin beharreko gauza bat dela, eta zentzurtan behar bada Euskaltzaindia altzo egokia izan zitekela, edo arrago egokia izan zitekela, lurralde desberdinetako, sektore, sensibilitate desberdinetako, nolabait jatorri politiko, ideologiko eta desberdinetako eragileen ahotsak bildu eta ariketa hau egiteko, ez da. Iruditzen zitzaigulako baita ere, ariketa horrek aldi berean egon bertzuela alderdi gogoeta jakinetatik kanpo, edo sektore gogoeta, inkluso euskalgintzaren barruko sektore gogoeta jakinetatik harago. Horixe da, martxan jarri genuela, ondela 3-4 urte, metodo jakin batekin, ponentziak eskatu, gero ponentzia horiek jende askotarikoa biltzen zuen kontraste taldeetan kontrastatu, ondoren kontraste zabalagoak egin, eta poliki-poliki kontraste hori bildu zutenean eragilei eskaini. Eta zertan datza pixkat Euskararen etorkizun ikuspegia? Bai, etorkizun ikuspegia nolabait ponentzia multzo bat izango litzateke, orain arte erdiguneko ponentzia batzuk egin ditugu, eta poliki bagoaz adar guztietarako ponentziak ere edo idazten edo eskatzen. Eta ondoren etorreko lirateke, hemendik urte gutxi batzutala, beste ponentzia batzuk izteko. Ez da pixkat honek behar duen kontakizuna edo euskarak etorkizunean beharko lukeen kontakizuneari buruzko ponentzia, edo kontakizun multzoi buruzko ponentzia, eragileen mapari buruzko ponentzia, eta gero lurralde aplikazioei buruzko ponentziak da, baraz. Eta orduan, izango da ponentzia multzo bat, azkenean eragile politiko, erakunde eragile eta euskalgintzako eragileen esku jarriko dena. Eta honetan, gogoetagunearen lanak ponentzia horiek biltzeko lan horretan? Hori da, biltzeko lanean ari gara, eta, nolabait denen artean osatu nahiko lukete Euskararen hemendik 25-30 urterako bizioa etorkizun ikuspegia. Bizioa ez da bakarrik zer nahi duzun etorkizun ikuspegi etorkizunerako, ez da etorkizuneko prospektiba bat egitea ere, ez da etorkizuna irudikatzea edo marraztea, hori dena bada, baina hori baino gehiago da, bizio bat izango litzateke giza multzo bat kohesionatzen, ilusionatzen eta norabidetzen duen etorkizun ikuspegi bat. Eta Jon, zein dira, aipatu dituzun ardatz sistema horiek? Nolabait urte hauetan formulatzen eta gero kontrastatzen eta neurri baten balidatzen jongean bide honetan, hizkuntza politikarako ardatz sistema ez berri, baina berritu bat planteatzen da, ez da. Pauso batzuk planteatzen dituna, pauso handi batzuk, eta gero are handiagoak diren jauzi kategoria eman diegun beste arlo batzuk, ez da. Eta gero, pixkat komunitate estrategiei buruz ere, beste hildo batzuk lantzen dira, ez. Ardatz sistema honetan, jauzi arloak, baino lehenago pauso arloak ikusten ditugu korpusean, badola zer egina
zer esanik ez administrazioan, ez da? Administrazioa behar bada arnasgune funtzional bihurtzea proposatzen du, nolabait, prozesu honen barruan landu den ponentziak. Euskalduntza alfabetatzean nolabait berrikuntza eta pauso batzuk ematea, migrazioaren harrera sistematiko batean ere pausoak ematea, eta badaude hainbat pauso arlo. Eta gero, nolabait, lau jauzi arlo handi, bai, planteatzen ditugu baita ere, beren tamainagatik, eta behar bada kasu batzutan, beren orain arteko matrize aldaketa bat eskatzen dutelako, ez da, bata lan eremua, bai, lan eremuan eman beharreko uinaldi, edo, beste aro bat iriki beharra nabarmen, ez? Beste bat, aisialdi antolatuaren arloan, hau ere udaltepen eta gauza hauek landu izan dira, ez da, urtez urte, aisialdi antolatuan ere nolabait plan nazional edo nolabait esparru handiko plan bati heltzeko beharra. Hirugarrenik, edabide sisteman, euskararen edabide sisteman aldaketa batzuk egin beharra eta apustu berri, nolabait matrize berri bat pentsatu beharra. Eta laugarrenik, hezkuntzan, hezkuntzaren ereduen reingenieritza bat egin beharra, emaitza euskaldun osoa emaitzara gehiago hurbiltzeko. Hor, ardatz sistema berritu bat planteatzen dugu, aurretik ekarritako guztia aintzat hartuz eta horretan oinarrituz. Eta gero bestetik, komunitate estrategietan besteak beste planteatzen dena da euskararen mugimendu zibil ahots propio duen eta doinu berri eta propio duen euskararen mugimendu zibil bat berrantolatzea edo berreratzea. Beste hainbat gauzaren artean. Badaude hor, gero eta gehiago balidatzen ari gen ardatz batzuk, baina aipatu ditudan horietako askoren ponentziak oraindik martxan daude, oraindik kontrastatuak izan behar dute hobeto, eta denbora emango digu horrek ez. Baina importantea da baita ere esatea, eta hauek zein dira hau egiteko ez. Garbi esatea, euskaltzaindiak hau egiten duela jakinik zein den bere lekua eta bere mugak, iruditzen zaio euskaltzaindiari hau egiteko altzo egokia izan ditekela, bai? Interes politiko, eta interes politiko baino begiratu politiko, eta interes sektorial eta guzti horiek bildu ditzakena, hortik pixkat harago egon daitekena, eta aldi berean lurralde, sektore eta sensibilitate desberdinak bildu ditzakena, baina edozein kasutan ere hau zerbitzua besterik ez dela, ez da? Euskaltzaindia ez delako inor ezer implementatzeko, baizik eta, validazio maila bat duten dokumentu batzuk, alderdi politikoen, eragile politikoen eta gizarte eragileen esku jartzeko, horraino iritsi gaitezkegu, ez? Nahi izatetik, aldun izatera, izenburua jarri diogu aurtengo udaltopi. Etorkizun ikuspegi horrek herritarren alduntzea eskatzen du? Bai, etorkizun ikuspegi honetan, esan dezagun, gauza asko daude, ez da, dago iragan egitura bat, ibilbide egitura bat, dago eragiletzaren egitura ulertzeko modu bat, dago egoeraren egitura ulertzeko modu bat, eta etorkizun ikuspegiaren egitura, ez? Eta hor, planteatzen dira, nolabait, hizkuntza politika baten ardatz sistema berri bat, planteatuko genuke, eta aldi berean komunitate estrategia batzuk ere bai, ez? Beraz, nolabait, bi dimentsio txirik ordatu behar ditugula iruditzen zaigu, ez? Batetik gizarte dimentsioa, eta hor gizarte politikak. Neurri batean ez erabat, baina bai, neurri handi batean gobernuek martxan jarri, mota guztietako gobernuek martxan jarri beharrekoak, gizarte politikak, euskalgintza antolatuarekin batera noski, eta bestetik komunitate estrategiak. Hau da, eta komunitate estrategiak gehiago lirateke nolabait beste erabatekoak eta mugimendu dimentsioa berreratzea eta beste gauza ez. Horrek bai gizarte politikai begira eta bai komunitate estrategiak berrindartzeari begira eskatzen du jakina, ahalduntze bat hiztun komunitate, hizkuntza komunitate garen aldetik ahalduntze bat eskatzen duela iruditzen zaigu sektore desberdinetan. Sektore ezberdinak aipatu dituzu, gero politikariak izango ditugu. Politikarien alduntzea ere marko hortan kokatzen dezute? Bai, iruditzen zaigu, bai ez, eta hau
Ez da ezer berezian, iruditzen badala baita ere, beste arlo batzutan ere ikusten dena, ez da, ez dakit, hartu ekonomia edo ingurugiroa edo osasuna edo barrez. Politika hauek eskatzen dute batetik, norabidetze politiko bat alderdiek ematen diotena, bestetik baita ere bertako interes taldeek dituzten interes eta iritzi legitimoak hartzea, baina jakintza esparruak ere badira, ez? Osasunaz jakin egin behar da, ez da? Ekonomiaz jakin egin behar da, ez da? Ingurugiroaz jakin egin behar da. Badago nolabait taupada zientifiko bat ere politikak norabidetu behar dituena, ez da? Eta hemen ere berdin, ez da? Soziolinguistika edo hizkuntzen bizi berritzea jakintza esparru bat ere bada, ez da? Uste dugu nolabait hirukote hori hartu behar dela kontutan, ez da? Batetik alderdiak eta erakundeak, haien iritzi politiko eta helburu politiko legitimoekin, bestetik sektorea edo sektore interesak, baita ere beren interes eta beren ikuspegi legitimoekin, eta bestetik ezagutzaren hanka, ez da. Behar bada, bi horietatik baino gorago, edo bi horien nolabait lotura eta interesatik baino gorago, edo berago, baino sakonago, edo danalakoa, pentsatzen lagundu behar duena, ez da. Ez da, politika bat egon bakarrik, iritzi politikoez eta interes taldeen loturaz osatua, baizik eta izan da politika bat benetan, kasu honetan, hizkuntzaren garapenari buruz, datuekin eta jakintza batekin egina. Jarraian Markel Olano eta Josu Aztiria izango ditugu gure artean, ez dakit aukera hau aprobetxatuz zerbait galdetu nahiko zenieken edo... Bai, nik gustora galdetuko nieke hori, ez da, zenbateraino momentu enten edo haiek ordezkatzen dituzten bi alderdi eta bi, zan ezagun, kultura politiko handiak, ez da, baina alderdi eta mamituak, zenbateraino dauden prest, ez da, elkar lanean, lan egiteko euskara bizi berritzearen helburu politiko honen bila, ez da. Hori dela galdera komplikatua da, badakigu nondik gatozen eta ze izan dugun iraganean eta ze motatako desadostasunak eta talkak izan ditugun. Askori iruditzen zaigu aukera bikain baten aurrean gaudela, beste aro politiko batean sartu garelako. Eta oro har gainera, denok hasi garelako konturatzen euskararen prozesuak jauzi sistema berri bat behar duela. Orain uste dut gehiago dela jauzi sistema horri benetan heltzeko garaia, eta badakigu euskal politikak badituela bere konplikazioak ere, ez da? Baina hori galdetuko nieke, ez da? Zenbateraino dauden prest elkarlan bide honetan jarduteko, zenbateraino baita ere ze paper ikusten dioten honetan ezagutzaren munduari, ez da? Izan ere, ikusi dugu, gure ibili gara, alderdi politikoen artean, eta egin dugu hainbat bilera eta hainbat tanteo, eta ikusten ditugu askotan iritzi desberdinak egon litzezkela, honi buruz batek esan dezake euskara ondo doala, eta besteak esan dezake euskara oker doala, baina, guazen datuetara. Hau ez da iritzi politiko soil bat, datuak behar ditugu. Datuek ere ez dute zer esaten jakintza soziolinguistikorik gabe, ez esatean egizaizkigu datu hauek. Zein dira datu larriak, eta zer egin behar dugu benetan, 21. mende honetan, Europako mendebaldean gure tamaina eta gure egoeran dagoen hizkuntza bat bizi berritzeko. Uste dut, leku bat eman behar zaiola analizi, ezagutza analiziari, eta leku bat eman behar zaiola baita ere, interes taldeei. Orduan, nola osatuko dugu, interes taldeen, alderdi politikoen eta ezagutzaren taupadaren arteko txirikorda aurrera egiteko. Eta hori, honek eskatzen du danona alduntze bat, eta nik uste euskalgintza, euskalgintzaren interes taldeak eta ezagutza bera prest dagoela, pausoak emateko, eta honetan denona alduntzean haien ekarpena egiteko. Eskerrik asko, hori izan gaurkoa eta zer esaten dute Markelek eta Josuk. Eskerrik asko zuei.